Zubiri Manteoko irakaslea naiz, eta beraz bizilaguna gea, eta hemen peskizan ginen ze izango ote ze egon hemengo eraikin berri honetan. Prozesu guztia bizi izan dugu, obraren hasieran izan genitun arazo guztiekin, zarata guztiekin, protestan ere parte hartu gendu, klasea ematea oso zaila zitzaigulako. Egia esan, eraikin bezala ikusgarria da, ez da, oso inpaktoa handia egiten duen eraikin bada kanpotik, eta gero barrutik ere bai, ez da, oso berritzailea, eta dirudi nahiko jasangarria, eta bintzat proiektuarekin bat datorrena, eta filosofiarekin, printzipioz esan beharko dugula, hasieran baietz, ez? Dirudienez, badute asmoa herritarrekin bat egiteko, badute asmoa lekuan lekukoa sustatzeko, eta printzipio horiekin, printzipioz, ados ikusiko dugu etorkizunean, nola garatzen den guztia. Lehenengo inpaktoa izugarria da, ezta? Eraikinak ditun espazio gozoak, haundi eta gozoak ditu. Eta ikuspegi onak, helburuak eta bere misioa. Hori betetzea, polik ingoala uste dut, baina horiek ere interesgarria da. Gu hemen ingurun bizi geranentzat, gu jubilatuak gera, baina zerbait nik pentsatzen dut zerbait ikasiko dutela hemen, baina hori da herriarentzat, hori hemen hau zentro teknologia batan ez, ezagutza zabaltzeko toki importantea izango da. Zenbatu daiteke espoliazio honek 150 milioi euro inguru kostatu dela baliabide publiko eta ondare publikoan. Beraz, argi dago, Basque Culinary Center Fundazioa zenbait sukaldari aberats ezagunek eta enpresa babesleek osatutako lobby handi bat bihurtu dela, nolabait berain negozio pribatu eta esklusiboetarako prebendak eta finantzaketa publikoak lortzeko. Bestalde, udal gobernuak, Donostiako udal gobernuak, auzokideen mobilizazio ugarien aurrean erakutsi duen mespretxua eta herritarren parte hartze zantzu oro ezabatu duela salatu nahi dugu.